Bestetik, komentatu nahi dut, aurrekoan kontatu zuten, bueno, kontatu zuten ez, aurrekoan emititu zuten Britney Spears fokupean, bale? Ete baten. Ez dago eskuragarri. Ez dago eskuragarri. Britney Spears fokupean. Ez dago eskuragarri. Osea, errepikatukoet. Britney Spears fokupean. Behin emititu eta ez dago eskuragarri. Ez dago eskuragarri. Kolega, ze estrategia da hori. Irutu zitzen oso berri ona, oso berri ona, dokumental hori botatzea. Irutu zitzen kristona. Zen da gai bat. Mundu mailan hitz egiten dena. Ikusitut, ikusiet jendea komentatzen leku ezberdin askotakoa. Eta esaten duzu, ba, euskeraz ere, horri buruz, hitz egiten den dokumental bat eukiko dugu. Perfe, perfe. Ezakitzen den jarraitu beharreko bidea. Baina eski ez eitiru ditzen onargarria, gauzak behin jarri eta desagertzea, oza, zen ez da kasua, karo, oza, azken kasua, eta kasu bat neri oso digarrein zaitena, porque da, gauza bat momentu honetan asko hitz egiten ari dana, eta iruditzen zait, izango zala. Oso bonbaza handia esatea jendeari, ei, daukazue, hitz egiten izaten hori daukazue ikusteko euskaraz. Iruditzen zait, kristo bonbaza. Baina, behin baino gehiagotan eginda, zerbait emititu eta desagertu. Orduan, daude gauzak doblatuak, ez daudenak plataformetan, osea, plataforma batzutan ikusi daitezke gauza horiek, baina ez gure hizkuntzan. Eta gure hizkuntzan dagoen kopia, ez dago eskuragarri. Izango bagina, 5.000 milioi pertsonak hitz egiten duen hizkuntza bat, benga. Oso jende gutxik hitz egiten duen hizkuntza batean, doblatzen da, momentu honetan hitz egiten ari dan gaietako baten inguruko erreportaje bat, eta behin emitituta desagertzen da mapatik eta ezin da gehiago ikusi. Ez dut ulertzen. Osea, ez dut ulertzen. Eta ikusten bada, porque eski hau da larriena, eta ikusten bada, izango da, probablemente, norbaitek bere kabuz deskargatu dulako edo grabatu dulako eta jarri dulako interneten. Eski absurda da. Absurda da, benetan absurda da.